Kaixo lagunok. Bueno, gaurkoan oso bideo berezi batekin gatoz. Zergatik, udako bideoklipak grabatu dugulako. Eta ikusi nahi duzuen hola joan den eguna? Aurrera bideoa, hortxe. Egun hasi genuen goizeko 7:00. Oso goizo. Jantzten, makillatzen, prestatzen. Gainera lehenengo aldia zen talde guztia jantzita eta pertsonaietan sartuta ikusten genuen. Bai. No, eso fue sí. Nik gogo asko neukan. Eta egun honetan badakizu ez ere euki genuen? Gure pertsonaietaz aparte. Euria bat. Euria. Euria egin zegoen. Eta horrek bideoklipeko gauzak pixkatxo bat zaildu zizkigun. Itxaspen hasi ginen, ez da hor Zumaia eta Deba artean. Bai. Zumaia Deba hor Itziar inguruan. Txakurra handikoak ikusi ditut. Itxasoaren segulako pistak, flixa ere ikusten da. Hasieran etzaren zer ikusten. Etzen ezer ikusten, iritsi eta belainoa zegoen. Eta egia da, dantzan hasi ginenean eta kolokatu zigutenean bertan dantzarako pixkat beldur pixkat egin genuen entxegua eta probatu arte eta konprobatu arte ondo zegoela dena. Irristak hortzegoen, Bai, pixkat urduri ibili ginen. Baina ur kriston polita gelituko direla plano horiek. Bai, super politak. Dronak ingrabatu zuten gaina. Hori da. Hidratatuta mantendu. Handik azpeitiera joan ginen, ekoetxera. Baina esan nun grabatu genuen ere azpeitean. Ez lehenengo, Julen ez aurreratu. Lehenengo ekoetxera joan ginen. Kaixo, arduratu zait, produkzio lanetan nintzea. Ikusetzen un aktorean nintzala, baina, aterpia, botella, Eta ekoetxean grabatu genituen, sarrerako bideoak, Boskoren iritsiera, Ainoa eta Leirenen esaldia, grabatu genuen laberintoa, eta ekoetxetik nora joan ginen? Skateparkera joan ginen. Kriston erraldoi batera joan ginen eta gainera bertan zeuden akrobazia ezberdinak egingo zituzten hiru mutil. Skateekin, oso jatorrak, kriston truko eta akrobazia kristonak egin zizkiguten bertan. Denek gorriz jantzita joan ginen. Hor gainera bikoteka dantza egin genuen. Irukoteka ere. Ez jarri ginen gure esaldiak argazkia oso politak. Eta bertatik egin genuen gure bidaiarik luzena. Bueltan kostaldera. Orioko kanpinera joan ginen. Orioko kanpinak dauka sekulako igerileku polit. Baina honen aurretik bazkaldu egin genuen. Bazkaldu eta eseri egin ginen. Eta ze ondo bazkaldu genduen. Oso ondo. Tipularekin, Gaude Orioko kanpinean eta oraintxe igerilekuko planoak grabatu behar ditugu. Bazkaldu berri gaude eta orain kafetxo behar dugu, zer amakigu goizeko 2:00 ez nahi. Ikusten duzue gainera eguraldia ez dela honena. Baina gu hemen gaude irribarre batekin. Eta orain bero eta... Abestia kristona da, Abestia oso polita gelituko da. Baina gauza bat, nik gogoratzen dudan kroketarik onenak, oso onak. Oso kroketa goxoak. Orioko kanpineko kroketa jatera. Ez dakigu bertakoak dire. Igerilekuan, bertakoak dira bai. Igual doaz eta txarrak dara. Igerileku ondoan daude txorro batzuk, ur parketxo badago, eta bertan igerilekuan faroarekin, jakuziarekin. Eta gure joritza zizen. Gure joritz, Julen, zemuz izan zen zure ur jauzi hori? Oso ondo. Zue bakize piztiran kubo bat betetzen dela goian eta gutxinaka erortzen joaten dela. Baina hori zen kolpean etzen gutxinaka. Eta hasieran izen duten kuadratzen, ez? Esan jausten ura zure gainean. Nahi zuten ni kantatzea eta justo bukatzean, bum! Baina pixkat zaila, bai. Eta gero jarraitu genduan gelditzen ziren esaldi ezberdinekin, gure laukoteko hitzak. Eta amaitu genduan, eguna, eguzki pixkatekin. Pixka bat atera zen, azken toman atera zen. Eta igerilekuko lurnaiko altutxo baten dantza egin genuen lehenengo, estribillo batzuk abesteko. Eta gero ja rekurso asko jaso zituzten. Ondo pasatzen. Ondo pasatzen. Geldoan. Oso ondo. Rockeri txapela erori zitza ello. Bai, claro. Roke txapelarekin bainatu behar da. Ero ez dakigu. Ez baina gauza da txapela bebai kanpora. Eta eman ziguten uretako kamera bat. Bai, uretako kamera. Hori bai, super divertigarria. Hori izan zen oso divertigarria.
eta bukatu genuen eguna oso nekatuta. Bai, baina nik uste dut izan zala egunari lazo oso polit bat jartzeko modua. Amaiera eguzkia aterazan eta amaitxo konduan oso posik eta oso nik uste dut egindako lanarekin konforme. Pozik, bai. Nik uste dut bideoklipa oso politia galditu dela. Eta bestia oso hona da, Abestia zero, urrengo egun. Nola bestia? Bar. Ezin da. Ez dezu Uztailaren 3an aterako da bideoklipa. Enteratu berri naiz. Bai. Uztailaren 3an aterako da aurtengo udako bideoklipa. Eta ziur gaude asko gustatuko zaizuela. Beraz, zuen gustoko mezuak jaso nahi ditugu. Bai, beti. Hala, Muxu erraldoi bat eskerrik asko ikusteagatik. Aio.